Hau ahozko sormen tailerrak, ahozko sormen tailerra egitasmoa da, Gipuzkoako Bertsozale Elkarte eta Galtzaundin arten egin deuna. Pixka bat izangoa, lehengo urtetatik eta datorren, pixkat, pertzepzio batetik dator ez da, eta da, batez ere, bertsolaritza eman izan da gazteekin batez ere, eta hor ikusi izan dena da, gazteek bertsolaritza lantzez aparte beste gauza batzuk ere lantzen dituztela bertso eskoletan, aho korapilokin ere lanketan ibili izan dira, eta beste gauza batzuk bai. Eta horrekin batea baita ere ikusten dugu, gaur egungo bertso udalekutan antzerkiko egunak ere lantzen dituzte, orduan disiplina ezberdinak lantzeko behar bat pixkat ikusten da, ezta? Ahozko sormen tailerrak 5 genero izango ditu oinarri, bata kantagintza, bestea bertsolaritza, antzerkigintza, ipuingintza eta azkenik dantza. Eta hauek bideratzeko kantugintza esaterako ni Lorratza taldeko abeslaria egongo naiz, bertsolaritza arituz taldeak biratuko du, eta ipuingintza eta antzerkigintza Intujai Teatrok eta dantza handikan zehazteko daukagu. Eta asmoa da orduan, ikasle guztiek, disiplina guzti hauek probatzeko aukera izatea, eta ikasturte amaieran, urritikan maiatza izango den ikasturte honetan, azkeneko klase hortan izango genuke helburua pixka bat disiplina edo genero guzti hauek elkartzea eta zerbait, performance bat edo, disiplina edo genero guzti hauek elkartuz sortu eta osatzea. Adibidez, ikasturtean zehar, erabaki dugun zerbait da, kantugintza eta bertsolaritza klaseak batea ematea. Orduan izango liake, bertsolaritza eta kantugintza 10 klase. Eta honen zergaitia edo da, duela urte gutxira arte, ez ikusi besterik ez dago, nola euskal kantugintzan, oinarria bertso neurrik erabiltzen zian, eta gero bertsotarako erabiltzen zian doinuk, zian euskal kantugintza tradizionalako doinuak, Orduan, guk ere, erabaki dugun zerbait da, lekutsu bat egitea euskal kantugintza tradizionaleko doinu horiei, eta zentrantzia pixka nola kantatu, irakastea nola ze teknika erabili dezakegun. Hau bideratu dago da 12 urtetik 18 urte bitarteko nerabei, eta antolatuko ditugu 3 taldetan, bata DBH bat eta 2 talde bat izango litzateke, 3 eta 4, eta batxier eta batxier 2 beste talde 3. Ez, oaintxe aurre matrikulazio kanpaina oain iriki deu. Gure aurre ikuspenak die, klase bat ondo eman ahal izateko, 8-16 ikasle bitarte ukitzea, ezta, klase bat ondo eman dadin. Eta ikusiko dugu, zenbat gazte animatzen zaizkigun.